Sentimenduei, aldarrikapenei eta mitologiari ahotsa jartzen dio. Rock'n'rolla eta oi musika sortzeaz gain, mendiaz eta irakurketaz disfrutatzea gogoko du. Taldeko kartelen diseinuaren egile da eta Tafallako aldizkari batean lan egiten du. Bere ahots bereizgarriak nazioarteko hainbat areto bisitatu ditu. Bigarren bira amaituta, jarraitzaileak 3. diskoaren zain daude. Gaur, Roten 13ko abeslari den Endika Irisorekin solasten dugu. Kaixo, Endika, zer moduz? Ongi, esan beharko, mentxe. Endika, Roten 13 taldeko izena, zein da esan nahia? Beno, ez dauka berez esan nahi konkreturik, ez? Jarri genuen taldea bilatu genituen izen batzuk eta bar, eta hori aukeratu genuen azkenean, baina bai gero pixkat bilatu diogula nolabaiteko zentzu bat, ez? Roten esan nahi du ingelesez podrido, ez? Eta fonetikokia pixkat indartsua, orduan hori lotzegu punkarekin, oi musikarekin eta bar. Eta gero 13 jarri genuen, 13 beti izan da rock'n'rollaren zenbakia, sortetxarren zenbakia ere bai, ez? Galtzailerena. Eta gainera ere jarri genuen atxerik gabe, ez dok 13ren omenean, ez? Ez dok 13 da ezagutzen ez duena entzako, euskal kulturaren loraldiaren 60. hamarkadan izan zen artista talde bat. Zegoen Benito Lertxundi, Mikel Aboa, eskultoreak, arte disiplina ezberdineko artistak ere bazien. Orduan guk beti esate dugu garela, loraldi horren descendentzia nolabait podridoa, ez? Osea, 13 horren gerokoa, Roten 13. Abestiek Nafarroako historia eta politikaren inguruan hitz egiten dute. Musika aldarrikapenak egiteko edo bidegabekeriak zabaltzeko tresna bezala ikusten duzue? Bai, bueno, gura besteik, pixkat denetarik hitz egite dute, batzuk bai sartzen dutela historia, beste batzuk bai dituztela gai politikoak, eta beste batzuk besteik gabe azaltzen dituzte gure sentipenak, ez? Musika balio behar du nik uste denetarako, ez gara mugatu behar bakarrik kritika politiko zehaz batera, baina bai argiago musika dela bozeregailu oso garrantzitsu bat berez, nire pentsatzeko era garatu dut asko musikarekin, ez? Goratzen eskortatu edo lako taldeak deskubritu nituenean, horrek mundu bat zabaldu ziala. Eta ez dakit, liburu bateko testu bat, o testu politikoa, batzutan oso astunak izan daitezke, eta musikarekin iritsi zaitezke espektro oso zabal batera, modu nolabait atseginago batean, ez? Eta baita, adibidez, Noain Basajaun amaren etxea aipatzen dituzte abestiek, zergaitik erreferentzia horiek simbologi horiei? Guk uste dugu Euskaldunok uste dugu nazio bagarela, eta internazionalki ezagutzen ez den nazio bat, edo errekonozitua ez den nazio bat. Hau da, adibidez, Eskoziarra, ingelesek argi daukate eskoziarrak direla. Baina egun aparrak izateagatik, egon bar gara salpenak ematen zergatik Euskalduna sentitzen garen. Orduan zertxotan uste dugu lanketa bat egin behar dela, azalduz gure identitatea zein den, zein gure historia, eta horren parte dago ere mitologia, ez? Mitologia da identitatearen aspektu bat oso polita gainera besteak egiteko joko handia daukana, ez? Karo, egiten dugu modu epikoan, gu ez gara historialariak, ez gara nizakit, ez gara irakaslea, guk ez du egiten zentzu objektibo batean, baizik eta literario batean, ez? Kritikotasun batekin eta nolabiteko karga sentimental oso handiarekin. Horregatik, ezin duzu espero gu handik kontatzea historia zehazki izan den bezala, baizik eta modu romantiko batean, ez, kontatzen dugu. Eta 2018tik nola aldatu da taldea? Asko. 2017an sortu zen berez, eta egon zen hor nolabaiteko inpas oso garrantzitsu bat izan zela Javiren heriotza, Javi zen taldeko basularia. Orduan hori suposatu zuen guretzako sekulako aldaketa. Ez bai talde bezala, zein pertsona bezala ere bai, ze nolabait, ez dakit nik uste dut zentzu batean utzi geniola hor gazte izateari. Kontuatzen zara bizitzak
dakarren da zer den, beti egongo dela eriotza hor eta gaina hurbil bizi izan genuen. Eta bueno, gero jakin izan dugu hori gainditzen, ze musika zen gure terapia, ez? Eta horretaz aparte bat aldea ere, bigarren diska honekin batez ere ezia desente, ez? Egia da, iritsi garela publiko oso zabal batera batez ere hemen Euskal Herrian, inoiz espero ez genuena. Eta horre batzutan suposatzen du funtzionatzea pixkat, talde profesional bat bezala, baina profesionaltasunik gabe, ez? Ikasi dugu musika nola funtzionatzen duen, ikasi dugu pixkat taldearen funtzionamendua ere hobeto eramaten, baina beste gauza batzutan berdina gara. Eta bueno, oso kuadrilla jatorra gara ere martxan ibiltzeko gurekin, osea, zentzu batean ere berdina gara. Hiri eta herri askotan solauta lortu duzue, jarraitzaileen babesa sentitzen duzue? Bai, ez, osea, soldauten mobila eta guzti hori izan da batez Euskal Herrian, oso desberdina da Rotenen kontzertu bat Euskal Herrian edo nizerakit, Koruñan edo Extremaduran edo horrela. Baina bai, noski nabaritzen dugula hor babesa eta batzutan pixkat gainera etortzen zaigun zerbait da, ez? Gu ohitua gaude kontzertu ostean, pote batzuk hartzera hor jo dugun leku berean eta orain geroz eta gehiago gertatzen zaigu, ere gian ikuslegoaren zati handi gaztea delako, pixkat deseroso sentitzen gala, sentitzen zaite uste pixkat, ez dakit, ez dira ikuslea bakarri, baizik eta nolabait fan moduko fenomeno bat agoratzean, ez? Eta guretzako hori pixkat gehiezkoa gara punk talde bat eta erlazioa beti izan behar da publikoarekin berdina, ez? Taula gainean zein azpian egon, bagara pertsona berdina. Baina bai, jode da la hostia, osea, ez ezin daukatu, osea, norberak egitetu abestia, jendeak entzuteko. Eta egotea erantzun hori, bai sentitzen dugula eta oso babestuta sentituta izan gara beti. Eta solauta lortu zue, baita Madrilen eta Bartzelonan, baina beste batzutan pentsatzen dut igual aretoak ez direla gainezka egonen, adibidez Burdeosen ez zen horrela izan. Zer sentitzen da momentu horretan, ez dakit, aretoa hain utxik edo hainbeste jende ez dagoen leku batean? Ezerrez, ez dakit, ez orain joko bagen Euskal Herrian eta hurbiltzen baira daukatu, gian baiz esatu zula, ostia, ez dakit segertatu hemen, ez? Baina guretzaia, Burdeosen jotzen egotea, hori da la hostia, osea, nor konta ezake hori, ez? Egon gara internazionalki beste leku batzuetan jotzea, edo Extremaduran, edo Segovian, da la hostia hor jotzea, egotea tipo bat, hor euskaraz abesten, horrek ez du presio hori. Ez dakit segatik egiten musika, ez arrazoi asko daude, baina parte handi bat da divertitzeko. Eta ez gara gobiatzen, ez daukagu helburu bat, ez du puntu bat iritsi nahi duguna. Orduan pixka bagoaz bizitzen eta gozatzen momentua. Orduan jendeaz bat etortzen, gu egongo gara, lagunen bat beti egongo da hortik eta kito. Eta Holandara, Frantziara, Alemaniara joan zarete. Horrek erakusten du euskarak ez duela oztoporik? Beno, ez dakit, gu mugitu izan gara beti nazioartean, rollo oso konkretu batean, ez? Oi edo punk mugimenduaren barnean. Normalean, oi taldeak Europa mailan dira denak abeste dute ingelesez, ez? Aiez Holandan, ez zuten holandarrez abesten zuten ingelesez, guk esaten ginen, hostia, tio, holandarra zaete, abestu holandaz, ez? Baina, gero entzuten dute gure musika euskeraz eta flipatze dute, eta Euskal Herria esaten dute, zer da hori, nondik zatozte zuek eta euskera, eta ze hizkuntza mota da hori, eta gustatzen zaie pilo bat, orduan, guretzat, izan daiteke zerbait pixkat exotikoa, agian muga batzuk bai izten dituela, ez, zirkuito european hor ez daude guzti sartuta, baina beste zentzu batean ere, badaukera bat, nolabait zerbait berria eskaintzeko jende horri, ez, orduan, segun eta non mugitzen zaren, bai, izan daiteke tabu bat, bestela ez. Eta horrekin lotuta, zergatik abesti batzuk euskaraz eta beste batzuk gazteleraz? Hori modu naturalean egiten dugu, ez? Taldean ere, taldeki guztiek ez dakik euskeraz. Larragakoek, bagara 3 tafaiako eta 2 larragakoak, eta larragakoek adibidez ez dakit euskeraz, baina gu ere, guk ez dugu, guk garrantzia ematen dugu abestiari, ez? Ze abesti bat egiten baduzu modu artifizialean, esaten duzu, venga, nik egingo dut abesti bat, ez dakit ze gairi buruz euskeraz. Orduan, artifiziala izango da, abestia egon behar da horren gainetik, ez? Bestela mezua, edo transmititu nahi duzuna, edo sentimendua eta galdu daiteke, ez? Nik adibidez, sionismoari buruz egingo dut abestia, tengo dut erderaz, eta mitologiari buruz abesten badu, ateratzen zait, euskeraz da, ateratzen zaigu moduan, egitegu modu naturalean. Egia da, euskerari garrantzia ematen diogula, ez? Gero talde bezala eta bar, baina
sortzerak orduan ez, sortzeko ateratzen zaigun moduan eta kito. Eta kontzertuak nolakoak dira? Zareten bezalakoak dira edo transformatzen zarete? Bai, beti transformatzen zara, ez dakit, ni izango nintzen eszenatokian naizen bezala realitatean, egongo nintzateke hilda edo eroa edo jo kese. Izan behar zara zu zeu ere, bai, baina izan behar duzu ere puntu bat, transmisio puntu bat, ez dakit, ni tokatu zait, igotzea pote puta batean gabe, guztiz sereno, eta gozatzea eta transformatzea, musika baduka almen hori. Jakin behar duzu ere transmititzen, ez du balio eszenatokian egotea geldirik eta beldurra duzula, karo, denok daukagu beldurra, denoi emate dugu lotxa eszenatokira egotzea, baina hori kendu behar duzu gainetik, bestela akabo. Bigarren diskoko bira amaitu da orain, non du begirada taldeak? Beno, baitugu kontzertu puntual batzuk Inglaterrara goaz jotzera, nazioartean beste baten bat gotzen ari gara ere bai, baina batez ere gelditugu pixkat bira, alde batetik ikusi dugulako, helburua bete ditugula, ez? Ja, iritsi nahi genuen leku guztetara iritsi gara, orduan ez dakit pozik gaude. Eta gero sortu nahi dugu, sortu nahi ditugu abesti berriak, baitugu ozeto pila egina eta pixkat atera nahi dugu, gu ez gara musikari, ez gara sekulako musikariak, orduan entzaiatu behar ditugu abestiak asako. Ibili behar gara pixio bat entzaiatzen, konposak eta lanak ere astuna dira, orduan momentuz asmoa dugu diska bat ateratzeko. Ez dakit noiz, auskalo nahiko nukenik urrengo urtean izatea, uda ondoren edo ez dakit, baina aldugunean. Eta zera begira, Zartako Ka taldean abesten zenuen lehen, zergatik desegin zen eta egunen batean izango dugu bira bat Zartako Karekin? Ez dakit, desegin zen, desegin barzelako, ez? Nire banen bilen rotenen urte hortan, zen 2018an eta nik ezin nuen guztiarekin, gogoratzen ez bani bilela maten, ez dakit zenbat kontzertu eman nituen urtea, baina esaten geratuko naiz hautsi gabe, geratuko naiz bizitzai gabe, gaina bi talde, ez dakit kaineroak, ez? Gu ez goaz jotzera eta bueltatzen gara, gu bizitzen dugu esperientzia, orduan. Ez dakit gero taldearekin ikusten genuen Zartako Karekin, urrengo pausorik ez zegoela, ez? Abesti berriren bat egian bat zegoen, baina ez ni batez ere konposatzen nuen eta nire konposaketa zegoen bideratuta roteni. Orduan, ikusten genuen ez zegoela etorkizen nuik eta denon artean erabaki genuen oso ondo geunden arren talde bezala guztea. Eta bueltatzea, ez dakit, nik beti esate dut ez du ala ikusten nire burua. Duela gutxi, aitortu behar duten genuen ensaio bat, oso lagun ona gara. Eta elkartu ginen zinbaz ensaiatzeko ikusteko beste ostea ateratzen zen 5 urteren ostean, ez? Eta guai egon zen, ostea izan zen berriro, bueltatu zegoen pixkat gaztetasuna, ez? Orduan, ez dakit, agian noizbait animatzen garela zerbait egitera, euskalo, baina talde bezala bueltatzera, fijo, errutina, talde baten errutinara ez gara bueltatuko. Eta musikareaz gain, zein zaletasun duzu? Aldizkarian lan egiten dut astean zehar, eta Faioko aldizkari batean lagotela menindaz. Bertan diseinua eta maketazioa eta kazetaritza pixka denetarik egiten dut. Diseinua ere gustatzen zait, adibidez Rotenen kartelak nik egiten ditut ere bai. Eta gero adibidez, kirola gustatzen zait mendia, asko gustatzen zait, aita mendizale amorratua dut eta jaten naiz beraekin mendiak igotzera, bai mendi pixkat altuak piolet eta kranpoiekin eta zein mendi txekia pixka denetarik, ez? Gero, ere irakurketa gustoko dut, ez? Denbora daukadanean gustatzen zait, liburu bat hartzea irakurketa esaten dut, ukitu aldena, ez? Liburuak, ez mugikorra eta olako mugiak. Baina egia da ere, normalean jotzen ez duanean, noala lagunak ikustera, beste taldeak ikustera, banago boragine horretan guztiz sartuta rock and rollaren munduan bai. Eta gustora gainera. Taldekide guztiek lana duzue, nola egiten duzue lana eta musika mantentzeko? Batzutan kostatzen da, horregatik batzutan aukeratu behar dugu, batzutan aukeratzen dugu ez jotzea lanaengatik eta batzutan festartu behar dugu lanean ensaiatzeko. Bada alter ego moduko bat bezala, bazara bi pertsona batean. Zu larun batean bazoaz, Euskal Herrian jotzera, ez dakit, jende pila batekin, bazara Rotenekoa, mundu guztiak ezagutzen zaitu Rotenekoa bezala, subidoi horren ostean bazoaz. Bazara kurrela bat, badoala berandu lanera, eta kriston bajoiarekin, orduan, hori kudeatu behar da batzutan. Arraroa izan behar dela, bizitza bakarri musikarako. Ez dakit, zentzu hortan, ni gustora nago lanean, edo eskertze dut behintzat lana izatea.
baina batzutan bai kostatzen dela bi mundua beristea eta batez ere traia guzti hori aguantatzea, ez? Lana, gehi kontzertuak, asteburu oro, batzutan estanda egin dezakezu. Indikan mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Bale, zuei.